Gmailen kontaktuak editatzen ikasiko dugu oraingo honetan. Bueno, Gmailen sartzeko oraingo honetan Chrome arakatzailea erabiliko dugu. Googleena berarena denez, agian egokiagoa da bere zerbitzuak erabiltzeko edo bere aplikazioetan sartzeko, bai? Bueno, orduan sartzeko bi modu bat izan daiteke hasi saioa, hemendik, bai, idatzi bideo elektroniko eta pasahitza, baina honek daukan arazoa da, normalean hemen goian agertu beharko litzateke Gmail, eta orduan sartuko oinateke nahiko azkar, baina euskerazkoan ez da agertzen. Egin behar duguna da, hor klik eta kontuan sartu, eta hor produktuak, eta hortik Gmailera, bai? Bidea luze samarra denez, agian errazago izan daiteke, Googleko sarreratik Gmail idatzi, bai ez lehenengoan, eta barruan gau, bai? Edo laster marka moduan gordeta edukita, hortik zuzenean sartu. Bueno, behin, kontua da, behin Gmailen gaudenean, kontaktuak editatzeko, egin behar duguna da kontaktuetan sartu, bai? Hemendik, kontaktu. Lehen sortuet, ja, hemen interesatzen zaigu taldeak sortzea, bai? Demagun, nik ditut, demagun bi talde, D-laua eta D-lau. Lehen sortuet taldea, D-laua, ikasle sartu ditut, jakina normalan izango liateke 20, 23, 25, bai? Beste talde berri bat sortu nahi baldin badet, egingo nuke hemen talde berrian klik, eta idatziko nuke talderen izen. Demagun DDH, lau eta B. A2, eta taldea sortuta da. Oin talde honetan egingo nukena da erabiltzaileak edo ikasleak gehitu, bai? Bai, gehitu, klik, eta idatziko nuke lehenengoren izena. Demagun, bai, batez, eta gehitu. Demagun beste bat, eta gehitu. Talde egin marko nuke, talde osoa osatu arte. Gero bakoitzari jarri hartzaio bere Gmail kontua, ezta? Orduan, osatuko goinateke, baina osatu hori noela, eta hemen helbide elektronikoan idatziko nuke bere helbide, bai? Sakur, nino, .ela, abildua, gmail.com, bai? Eta gorde, bai? Gorde, orain, osatuko ditzateke urrengoan, mairen kontuan, idatziko dute bere helbide elektronikoa, bai? Bai. Patron, abildua, gmail.com, eta berriz ere gorde, bai? Eta honela, ikasle guztiekin banana, bai? Osatuko dituzke taldeak. Zergatik da interesantea ikasleak taldetan bilduta edukitzea, ze gero, behin taldetan okanean, baldin badiet guzti mezu bat bidali, taldetan baldin baduzkat, oso erreza da, oso azkar egiten da, bai? Demagun, aurreko batean ikusi genuen, nola Smart Notebooks nola prestatzen dugu klasean, ezta? Materiala gure geletarako, bai? Egin genuen, idazlan bat, ikusi genuen nola landu genezakeen idazlan bat ikasleekin, bai? Ikasle errekitak, eta gero honek ematen zuen aukera esportatzeko PDF-era, bai? Hori emango banioke, esportatu PDF-era, bai? 5 orrialdetan, guardarreman, gordeman, eta izango duke PDF-a sortuta hemen dago, bai? Arrazen konponbidea, linki, eta izango genduke PDF-an ikasle guztiek bidali desaiekegu Gmailez postan PDF-a, eta eskatu desaiekegu PDF-a, eskatu desaiekegu idazlan hau itxan egitea, bai? Kasu eskema, grazia, kariketak, turatuta, idazlan egiteratuta, honekin imarko luketik idazlan egitzi, bai? Orduan, demagun, behin PDF baldin badaukat prestatua,
oso erreza da guztiei bidaltzea Gmailez. Egingo nuke idatzi, klik, hartzaile idatzi horrean ikasle guztien izena egon amanan, idatziko nuke taldearen izena. DDH lau, DDH lau, dakat, klik, eta agertzen dira momentu nire ikasle sartu ditut, irugartzen zaizkit, sartu banitu 25, 25 agertu geniateke. Gaia, jarri nuke idazlaren eskema, eta ariketa. Bai, eta gerengo nuke erantzi fitxategiak, bilatu daukat nahi gainean, nahi gainean joko nintzateke idatzi horretara, hemen dago, klik, jasoteko bideari klik, erantzi du, oin bidali botoiari eman, eta bidali, eta bidalita dago. Bai, joten baliko naiz bidalituko mezurak honetara, konturatu daiteke bidali diela nanai email hori fitxategi hori erantzita dela.